Proiektu honetarako, deialdi honetarako, prestatu genuen Inikit izeneko proposamen bat, produzioako egia, espazio publikoetan gertatutako historio pertsonalak mabeak. Eta haiek gradatzen ibili ginen, bideo sartzea. Eta behin hona goitatuta baita ere, proposatu ziguten mediazio proiektu bat egitea. Bi eguneko tailer labur bat, Deustuko Unibertsitateko turismo fakultateko lehenengo mailako ikasle. Proposatu bieguna izan da, beraien memoriak edo oroitzapenak Donostiako ingurune zehatz baten kokatzea, non haien bizitzan zehar zerbait berezi leku horretan gertatu zaien. Cuando ocurre algo fuera de lo ordinario, curiosamente luego es donde ocurre la risa, la diversión, la emoción y muchas de esas vivencias que se nos quedan y que luego llevamos con nosotros ligadas a espacios, ¿no? Eta ostean, tailer horren emaitza zuekin partekatu nahi dugu performance kale gida txiki batekin, nolako pasio batean eramango dugu, gurekin etorri nahi duena. Cuando yo paseaba por cualquiera de estas calles, a mí me parecía como que estaba en un centro vasco-venezolano gigante. Konturatu nintzen ezin nuela atxamarra hortik atera. Hasi nintzen tiraka. Eta txikia nintzenean, nire lagunekin eskola eta gero etortzen ginen beti ona. Eta gehien atxerin genuena zen, kaiola moduko honetan sartzea. Zeren eta fijatzen basarete, bi makila hauen arteko espazioa handixeagoa da besteetan baino. Baina egun batean, erratu zen, eta sartu zuen burua beste batetik. Eta gero ezin atera. Los niños, o sea, encuentran el barrote más ancho y ahí se meten, ¿no? Horrela joan behar izan nuen eskontzara, hilea guztita, makillajea danak horrituta, eta putxo bat lotxagarri. Bizipena horiek gorpuztu egin ditugulako, ez? Eta, bueno, eskerrik asko gu laguntzeagatik eta buelta gaitezke 2016.